Eta orain berriz, hauteskundetako prozesioaren ordua heldu da. Son los de la Mani, aunque se vistan de Armani. Izan ere, baten batek esango du etxe bizitza ere eta dela. Inseguridade juridikoa bukatu da. Tuvieron que pedir refuerzos y 4 policías municipales fueron atendidos por el SAMUR. Bizi baita errelatoaren gerra. Arantzadi versus Gogora. Beste kasu batzu dira. Guzti hau aintzat hartuta, izango ote da salvazioa diaspora? Bueno, nuestros apellidos son bajos, somos descendientes de Ojo también, así que es un honor poder sumar a este abrazo. Baina belaunaldiek ez dute etenik eta martxan da Euskal Herria zuzenean festivala. Aprilak 17 astelena dugu gaur, kolpez kolpe albistegia duzue hau ekin dizegun. Juridikoki blindatu du Macronek bere erretreta erreforma klase bajuenei ere egingo diena kotizazio urtei dagokienean behintzat, haserre areagotu du horrek eta barrikada eta protestek bere horretan segitzen dute Errepublikan. Hego Euskal Herriari dagokionean berriz, etxe bizitzari dagokionean eskubide izateko bermei dagokienean urratsek gehiago izan dira egunotan, baina hauteskunde giro honetan baten batzuk errentagarritasun gehiago ateratzen diote guztia eta da kontzeptuari edota errelatuaren borrokari. Sare sozialetan bolo dabilena, Txepe Lararen gertakizuna izan da, izan ere, atxilotu bakarrik ez, jipoia ere izan du, Eta ikus dezakezuen bezalaxe, hedabide Espainiar askoren lerroburu izan da, eta bada egun honetan zehar. Azken lerroburuetan, polinili izateare egotzi diote, eta haratago ere jo dute. Baina azken albistei erreparatu aurretik, goazen Madrilgo poliziak berak zabaldu duen agiriari erreparatzera. Eta bertan, prentsa ohar bat publiko egin dute, non bertan, egindako jarduna zuzena eta ona izan dela diote, baina nabarmenduz gainera, eta kide izan dakoa dela, irudietan, jipoia jaso duen 75 urteko gizonezkoa. El País bezalako hedabideak ere, lerroburuetan sartu du, Txepe Lara, zinema produktore ezagunaren atxiloketa edota gertakezun violento hori. Lerroburu batzuk ekarri dizkizuegu gaur kazetaritza zer ez den erakusteko, besteak beste, gertatutakoa modu gardenean azaltzeko zailtasunak izan ditugulako, hedabide Espainiar nagusietan besteak beste. Antza denez, jarrera arrazista izaten ari zen polizia municipal horri, jokabidea aurpegiratu eta horren ondotik etorri den gertakaria izan da, edo nola ere, sare sozialetan zer gertatu den zaila da argiki edo modu zuzenan aurkitzea. Azken adierazpena, Telemadrid berak ekarri duena. La policía municipal también relata que hubo un momento en el que Txepe lo que hizo fue quitarle la defensa a uno de los agentes y también le amenazó. En ese momento fue arrestado. Tuvieron que pedir refuerzos y 4 policías municipales fueron atendidos por el SAMUR. Bueno, ¿se acuerdan del mural enorme de Messi frente al Monumento a la Bandera?
que se hizo durante la Copa América y nos trajo mucha suerte. ¿Y se acuerdan después del mural de Messi en la casa de los Messi, donde él se crió, que nos trajo también durante el Mundial mucha suerte? Bueno, volvieron Lisandro y Marlene a Rosario a regalarle otro mural a la ciudad. ¿Me cuentan qué están haciendo? Hola, ¿cómo están? Bueno, contento de estar de nuevo en la ciudad. Estamos haciendo un mural en conmemoración del Aberri Eguna, convocado por el pueblo vasco, rosarino y de todos lados. Y bueno, metiendo un poco de la cultura vasca ahí, poniendo nuestro granito de arena a la causa. Bueno, nuestros apellidos son vascos, somos descendientes de vascos también, así que es un honor poder sumar a este abrazo. Sobre todo en esto, en conectar con la tierra, con cada uno con su identidad, y bueno, en este caso es con el Aberri Eguna, pero bueno, siempre motivándonos a conectar y a hacer en libertad. Lisandro Arteaga eta Marlene Zuriaga muralistak dira horiek, Argentinara aritu dira lanean Aberri Egunaren bueltan, eta Messiren mural ezagun horrekin batera, euskaldunok ere badugu beste bat, aurtengo Aberri Egunarekin lotuta. Euskal komunitatea diasporari begira jarrita akaso errazago definitzeko ere, askatasuna badugula esan genezake, Euskal Selekzioaren aldarrikapenean eta Aberri Egun bateratua sustatzen aditu dugu Ibai Zabala, eta gaur geurekin dugu. Gabon Ibai, eta eskerrik asko geuren izateagatik. Gabon zegoen eta eskerrik asko. Eta aditu bezala ere jarri zaitugu, aurten buru-belarri aritu zarelako. Ikusi dugu diasporan, Messiren pareko murala ere ikusi dugula, bertako Rosarioko euskal etxe komunitate, bertako gazte jendeak antolatuta. Diasporan euskal komunitate bateratu hori errazago ikusten aldugu? Ez da genik errazago ikusten den edo zailago kontua da, haiek badutela nolabait txikimendu bat, beren sorterriarekiko, eta horrek nolabaiteko sentimendu, berezko bat izatea dakar, eta haiek beren, nik uste beren sentimendu berezi horretatik beti daudela gurera keinuak eginez, eta nik uste guk ere izan beharko genukela haiekiko keinure bat. Keinu bateratuaren aldeko ekimena izan da aurtengoa. Ordezkaritza zabala ikusi ahal izan dugu, eragileak, gizarte zibileko ordezkariak Donostian, Miramar Jauregian antolatutako ekitaldian, baina ordezkaritza politikoa lehen mailakoa ere, bai. Goazen hasteko eta behin aurtengo Donostiako ekitaldi horren ikusentzunezko laburpena ikustera. Aberri Egunetik Aberri Egunera urtebetean, bertze birus batekin bizitzen ohitu gara munduan, eta gerra hotsa dabil Europan. Inork munduaren bukaeraren hasieran gaudela erranduen garaiotan, guk munduari baietz erraten diogu berriro, eta eskaini diezaiokegun ekarpenik handiena egiteari eutsi nahi diogu. Izan ere, jakin badakigu mundua ez dela gurea eta ez dela guretzat, baina gu pertsonak mundukoak gara. Europako lurralde hau ez da gurea eta ez da guretzat, baina gu Euskal Herrikoak gara. Hizkuntza hau ez da gurea, baina munduan gu bakarrik gara euskaldun. Izan ere, etxea ez da gurea, baina gu etxerako bagara. Etxeaz ari garela. Ekitaldi hori aurrera ateratzea ez zen izango lan erraza. Hauteskunde giro honetan ez da gauza ez dakit, nola nahikoa, hainbat alderdi eta ordezkaritza politiko leian ari diren horiek nolabait batzea, nola ikusi duzu hau? Nik uste ez dela erraza eta era berean badela, hauteskunde giroa usaintzen den momentuan alderdiek eta askotariko eragileek beti lehen lerroko edo ekitaldietako eta parte hartzean ikuste handitu egiten dutela pixkat. Baina horrez gain ekimenan zabala izan zen, integratzailea ez soilik alderdi politiko edo eragile sindikal eta barrek babestu ez, baizik eta norbanakoek ere bai. Eta nolabait harritxo bat jarri dugu etxe baten eraikuntzan eta hemendik aurrera harri-zarri bide bat egiten dugu.
Izan ere, ia mende bete da, honezkero, Telesforo, edota Agirre lehendakaria, askorentzako agian ez ezagunak honezkero, baina orduko Maitia frontoian, ondoren Atotxa futbol zelaia izango zen horretan, gomendio hemendik, baten batek arakatu nahi baldin badu, irudi benetan ikusgarria daudelako ordukoak. Baina gatozen gaur egunera, aipatzen genuen, akaso irudi edo izen esanguratsu historikoak askorentzat ez ezagun, baina ez dakit, ziur St. Patrick's eguna gehiengo batek badakila zer den. Zer egin beharrote dugu bide horretan euskal komunitatearen, aberri egun horren, esan dezagun, bueno, ospakizun zabal eta sendo hago bat izateko. Nik uste lehenengo eta behin ariak josi behar ditugula gure artean behintzat, zoru komun baten baitan mugitzen garen onartean, hau da. Gure herria Duteratik, Maulera eta Mauletik Arrantzara irudikatzen dugun artean, gure kultura, euskal kulturaren baitan kokatzen dugun artean, eta gainera kultura horri izena eta izana ematen dion hizkuntza ez gurea dugun. Horri bultza eginez edo behintzat biltzen bagara, eta hori faktore horiek elkarrekin baditu badokagu ez aurrera egiteko bide bat, ez, eta hori baldin bada behintzat. Batzen gaituena, begira dizaio batzen gaituenari, eta gero, banatzen gaituen horretan, arituko gara eztabaidan, ez? Baina beti ere, une oro eztabaidan aritzea, etengabe, edo aberri eguna, ez? Aberria teorian behintzat, bat eta bakarra dugunean denok, bakoitzak bere ospatzea, ez dakit horrek gaur egun bizigaren garaiotan, eta izango dugun etorkizunarekin, mesederik egiten ote digun. Izan ere, aurresku vertikal hori ere, baten batek ez du gogoko izan. Garbi dago, Euskaldunak hobetze eta berritze horretan tematuak garela eta elkarri indako kritika horiek oso konstruktiboak direnez aurrera egiteko gaitasun handia daukagula. Ibai Zabala, kinelak egiten hasita, ez gara postuetan sartuko gaur, baina datorren urteari begira, aurrats berriren bat emateko aukerak ikusten dira, ordezkaritza zabal horitatik lurralde zabaletara aurrats bat emateko aukera? Aukera badago, zeden, bide bat zabaldu da, eta aukera badago. Orain kontua da, ea alderdi korronte eragile desberdinek aukera horri heltzen dioten edo ez, ezta. Nik uste, bide hori interesgarria dela, eta bintzat Euskaldunon artean, gehiago behiratu beharko geniokeela batzen gaituen hori, banatzen gaituen hori baino. Baina, esan duzu bezala horretan arituak eta adituak garela esango nuke, ez enekien aurresku vertikalaren inguruko kritika hori, baina begira ez. Horraino iristen bagara, ez dakit, badukagu zer ikasi eta zeren inguruan hausnartu. Ederki, tira, aurresku ezberdinak egiteko aukerere izango da. Ibai Zabala, eskerrik asko gaur geurean izategatik, eta ikusteke datorren aberri egun horretan zer izango dugu, baina aurtengo irudia behintzat ikusgarriak direla zalantzarik ez da. Beraz, Rosariotik ekin diogu, Mesiren pareko Euskal Aberri egun horri ekin baitzaio aurten, eta ala izan dedila baita datorrenan ere. Eskerrik asko, Ibai. Eskerrik asko zuei. Euskal Herria lurralde txikia izanik ere geologikoki oso aberatsa eta anitza da. Gaur Zumaian gaude UNESCOk aitortua duen Euskal Kostaldeko Geoparkean eta horren baliotsua den Flixean. Bada munduko interes geologikoko lehen 100 lekuen artean dago Zumaiako Flixa eta bertan lurralde azaleratze estratigrafiko ikusgarrienetakoa dago. Geoparkean dauzkagun 10 kilometrotan 60 milioi urte inguru irakurri ditzazkegu. Lurraren historiaren 60 milioi urte inguru. Flixa Zumaiarentzat ez dakit, kanpoko entzat gehiago, guk beti nola ikusi izan dugun, guretzat, niretzat behintzat ez da izan beti, berezia nik txiki-txikitatik juten itzan, ondartzara eta hori beti ikusita gendukan. Eta behitzen dut eta batzuetan ikusin dut, forma nahi iruditu izatena, me recuerda un elefante, holako gauzak. Baina, balore handiko azkena, bai, balore handia dauka. Pues casi un monumento al pueblo, porque es precioso, lo hemos visto toda la vida, nos ha gustado y nos gusta cada vez más. El Flix es una formación geológica pues que le hemos puesto en valor ahora en el pueblo, ¿no? Desde hace unos años. Antes venían un montón de gente a investigar y pues ahora le hemos puesto
al espacio, a la gente que viene de fuera y así. Lo hemos promocionado un poco, le hemos dado a conocer. Mucha gente, viene muchísima gente, cada vez más. Lo malo es que no hay sitios donde aparcar, se vuelve la gente loca buscando sitio. Por lo demás, pues fenomenal. Asko. Turismoa, bueno, eta 8 apellidos basko zin ondoren handik gehiago. Akordatzen naiz gu jutegea kalpea, eta semiak izan zian. Baina, ondo indezu jutea. Zumaiarra baino gehiago, kanpoko jendia. Baina, bueno, nik usten dut, ostalarintzat behintzat hona dela. Batzuk esango horren beste jende, batzuk esateko propaganda itebenien ere, no más turistas. Baina, bueno, gauza dana berea daka, lo bueno y lo malo ere deraz. Dagoak horrekin ere, barkuare ateatzen da, eta ja, jende gehiago, batzuetan barkoa, besteetan bi. Depende zenbat jende don, klaro. Bai, nahiko jende ugari etortzen nahi da, eta gaina, aste honetan batez ere, ikasleak ikasten dutela Madrigoak, Kataluniakoak batez ere, ez da hainbeste Andaluzi mailakoak, baino, eta baitere hemen ingurumenakoak. Hemen ingurukoak, adibidez, etorri dira Donostikoak, horioko batzuk baitere zutela ezagutzen, normalean DBH 2, 3, 4. Nahiko eratzun hona dakate. It's a marvelous geological formation going back thousands of years. Something worth seeing here in Zumaya. Internationally recognized. I like it very much, yes. Alors je viens à Zumaya pour voir les falaises de Zumaya, les plages avec les surfeurs, s'il y a des surfeurs, mais c'est pas dit. Le vent de Zumaya aussi. Et le très bel endroit qu'est le Pays Basque, parce que c'est très beau partout, donc on se régale. Et au retour, on va passer voir le musée de Balenciaga à Guetaria. Voilà, une belle balade de Saint-Sébastien, tout simplement. Musikaren ariari jarraikiz, Euskal Herria Zuzenean Festivalaren egitarauaren berri badugu, beste urte batez, nazioarteko banda esanguratsuak bai, baina baita bertakoak ere, eta nola ez, zuzenean.
Gauzetik ala untxetik, jakitzen dira gauza. This is the prophecy. This is the prophecy. Norbegira izan da ere nuke, berdin egin nahi genuke. Animalia naiz eta, animalia naiz eta. Adimen artifizialak baditu bere alde ilunak, baina bestelakoak ere bai, aizue. Pentsatu duzue inoiz jaialairekin zerikusia izan dezakeenik adimen artifizialak, bai, hementxe dugu Oriamendik dakar bere eskutik gainera. Lehenik eta behin, eskerrik asko biztia emateagatik. Hemendik aurrera, erremontari txapeketako ikurra izango naiz. Hemen nator lehiaketaren jarraipena emateko asmoz, eta ikusiko duzue, ez zarete namutuko. Bueno, gaurko aurkezpeneako zehose berezien nahi genuen, ez? Azkenian urte asko da markizkigu nolabaite erremontari hitz horri norbait edo irudikatu nahian, ez? Azkenean konstiente ginen ezin geneola pelotari bati bakarrikan pixu guzti hori eskaini, ez? Eta hoain urtarrian inteligentzia artifizialak sortu zian bezala aukera bat ikusi genuen, ez? Eta bueno, otsailean hasi ginen honi bueltak ematen eta gauzak lantzen, eta pixkanaka sortu dugu gure balore guztiak edo pentsatzen dugun balore guztiak transmititzen dituen pertsona bat sortzea, ez dela pertsona bat, zerbait baizik, eta gaur ezagutu dugu. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren solasaldi interesgarri bat edukiko dugu gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Adimen artifiziala eta industria elektrikoa eskutik datoz kasik eta guri asko gustatu zaigu. Bideo honen hasiera bereziki emakumeen parte hartzea sustatzeko aukera zabaltzen digulako, naiz eta uniformea ezarrita izan.
pasaden urtean Laudion ja egin genuen Green Power Iberica zirkuitu honen froga bat, arrakasta handiz, naiz eta eguraldia ezen honena izan egun horretan, eta ziur gaude aurten ere arrakasta handia izango duela ekitaldia. Bukatzeko kultur proposamen berezi bat, izan ere asteburu honetan, Maruxak kolektiboak gonbidatuta, Euskal Party elektroniko berezi bat izango delako eta gonbidatu berezi batzuekin, Badajozetik datoz eta Ladilla Rusa dute izena. Azpititulatuta zuentzako, agur, bihar arte. María, chacho, soy el coche que te está hablando. Me llamo Kit. El coche fantástico. Me han diseñado y tuneado especialmente para ti en Calzadilla de los Barros, provincia de Badajoz. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. José María Colcha bautizado, un hombre cortito, sencillito y de su agrado. Mi José María Colche llamó Kit y en los ratos muertos no paraba de pedir. Kit, un bote de Brumel. Kit, Celta sin boquilla. Kit, olivas gazpachas. Kit, tráeme Farmatín. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. Mi José María coche tuneado, 3 o 4 cosas para volverlo más mundano. Mi José María el coche llamó Kit y en los ratos muertos no paraba de pedir. Kit, un forro de bolas. Kit, ambientador de pino. Kit, el cassette del junco. Kit, la foto de la